Jarrai dezagun, gure herrian, Euskal Herrian zehar bidaiatzen, eta Benafarrotik, Baxenafarrotik, Nafarroa garaira joanen gara berriz ere, antxetik baita torkigu urrengo gonbidatua. Ardezagun, eskuzarte eder batekin, Ester Lakasta Pérez Iltzarbe. Egunon, Ester, eta ongi etorri, solasean hasia intzinetik aurkeztuko zaitut, Ester Lakasta Pérez Iltzarbe, Iruñekoa, Dindaia Fundazioaren sortzaileetako bat zara. Dindaia Fundazioan duen arduraz gain, Basaburuko udaleko alkate da 2015 urtetik. Hau dela eta, Nafarroako Udal eta Kontzejuen Federazioaren Elkartearen batzorde betearazlean eta hainbat ordezkaritzatan aritzea suertatzen zaio. Psikologia lizentziatura ikastera joan zen Madrilera, ikasketak akabatuta AEK-ako irakasle eta koordinatzaile izan zen, urte batzuetara Oinarriak Elkarteko koordinatzaile ere izan zen. Eta Esterrek bere hitzaldiari izenburua paratu dio, aisialdia eta euskara hori gara gu. Zuekin, Ester Lakasta Pérez Iltzarbe. Bueno, egunon eta mila esker hemen egoteko aukera emateagatik. Guretzat, bueno, handia da hemen gure berri ematea. Bueno, hasi aurretik kontatu pixka bat nola banatu dugun. Hiru puntu jorratu ditugu, nor gara gu, nondik sortu garen, Dindaia Fundazioa zer dela eta sortu zen, bigarren zer garago eta bueno, hori da zer egiten dugun, zer egiten duen Dindaia Fundazioak, eta azkenean pues igual pomposo egia ematen du aisialdia garago, baina azkenean pues hori da egiten duguna, eta hor bukaera horretan aipatuko ditugu ondorio gisa ba guretzako zeintzu diren gakoak, gakoetako asko ja hemen atzo eta gaur aitu izan ditugu, ez gara oso originalak izanen, baina bueno, gure ekarpena ematen saiatuko gara. Bueno, ezin da Dindaia Fundazio hau ulertu Ricardo Ederraren figura aipatu gabe. Ricardo Ederra ez dakit hemengo askok ezagutuko zenuten, baina Nafarroan euskalgintzan izen handiko persona izan zen, berak sortu zuen Sortzen Elkartea, eta bueno, bere kezka batetik abiatuta, hau da, aisialdian behartzela, ba, behartzirela baliabideak eta pixka bat forma eman horraritzen ziren begilaleen lanari eta euskarari garrantzi gehiago ematea, pues, kezka hori zela eta beste bi Nafarroko Euskara Teknikarik batera, sortu zen, hortik gero sortuko zen Dindaia Fundazioa, baina ja lanean eta eskolaz kanpokoetan hasi ginen batzuk 2002 urtetik. 2004an sortu zen, beraz ja 19 urte daramatzagu lanean, aisialdiaren arloan Nafarroan. Gure helburua hori aisialdiko euskarazko eskaintza kalitatezkoa ematea izan zen, eta kalitatea bi zentzutan. Ekintzen kalitatea batetik, baino baita ere lanbaldintza onak eskaintzen begiralei bestetik. Gure alea jarri, asmoa zen edo helburua zen, Nafarroko euskararen normalizazioan aisialdiaren arloan gure ekarpena egitea. Zoritxarrez, 2007 urtean Ricardo hil zen, eta pues, orduan Dindaian ginenok erabaki genuen bere omenaldirik onena berarentzako izango zela bere lanarekin jarraitzea, eta horretan ari gara. Gaur egun, ehun langile inguru gabiltza, aisialdiko ekintzetan lanean, eta bueno, orain banamana kontatuko dizuegu zer den egiten duguna Nafarroan. Hasi ginen eskolaz kanpoko ekintzak egiten, baina berehala izan du bilakaera guretzako logikoa, hasi ginen eskolaz kanpokoak antolatzen guraso elkartekin batera, baina berehala ikusi genuen formazioaren
beharra hor zegoela. Eta orduan aldi berean hasi ginen gu formatzen eta baita ere, ba, begiraldeak formatzen ahalik eta ba, hobekien eskolazkanpokoak aurrera eramaten. Horren ondoren, berehala ikusi genuen eskolazkanpokoak bukatzen zirela maiatzean, eta hor oporraldi tarte horretan utxune bat zegoela, eta beraz, ba, egonaldiak eta ludotekak antolatzen hasi ginen. Gero, ba, hasi ginen gehiago formatzen, eta Kitxoko lagunen gana urtero-urtero joaten ginen Eibarrera. Hor bai ikusi genuen familian transmisioa, eta bueno, hemen aipatu den igual egokiagoa da esatea sozializazioa ez baita transmisioa bakarri goiti bera eta familian ematen, bakalean ere ba, gure ekarpena egiten. Eta bueno, hor tartean pandemia bat izan dugu eta ebeteri esker gero kontatuko dizuet hobeto, baina sarean ere hasi ginen aisialdia lantzen euskarazkilika egitasmoarekin. Bueno, eskola, joango naiz banan-bana pixka bat azaltzen. Aisialdia da gure eskolazkanpokoen proiektua, lehenengo jorratu ginun lehenengo proiektua. Helburua eskolazkanpokoekin zen bidez euskararen erabilera sustatzea, hau da helburua ez da saskibaloia edo bueno, eskulanak egitea, baizik eta horren bitartez ba, euskararen erabilera sustatzea. Norekin egiten dugu hau, pues, guraso elkarteekin batera edo haiekin koordinatuta. Eta hori guretzat oso importantea da, ba, guraso elkarteekin dugun harremana. Nolako eskaintza egiten dugu, ba, saiatzen gara eskaintza erakargarria eta berritzailea izaten. Eta gero hori guztia biltzen dugu edo erakustaldia izaten da xamariko egunean, eskolaz kanpoko ekintzen topaketa egunean. Hau dira irristaketako aztetxo batzuk. Xamariko eguna, bueno, pertsonai berezi hori Ricardori zor diogu ere, eta guretzat pixka bat Xamariko Ricardo irudikatzen du. bueno, politagoa zen. Baina, lehenengo, bueno, Ricardoren heriotzarekin lehen Xamariko eguna ospatu genuen, eta hor, egin genuen lehiaketa bat, ba, aurren artean, gure eskolazkanpoko ekintzetako aurren artean, nola irudikatzen zuten Xamariko pertsonai misteriotsua, eta marrazki hau irazla izan zen, marrazkilaria gaur egun bertsolaria da, Ainara Jeregi, eta bueno, hortik aurrera badakigu aur batzuei batzuetan beldurra ematen diela eta esaten digute, baina bueno, gure Xamariko da. Aipatu dizuetan bezala, ba, Xamariko eguna, Ricardoren lana omentzeko jaio zen, baina baita ere eskolazkanpoko ekintzen topaketa eta ikusle leioa da. Guretzat oso importantea da, bertan elkartzen direlako gurasoak, elkartzen dira aurrak, zentro desberdinetako aurrak, ba, gauza bera egiten, elkartzen ditugu dantzetan, elkartzen ditugu tailer eta jolastxokoetan, eta, bueno, eta horretaz gain egiten dugu Ricardo Ederra mikroipun lehiaketa urtero, uste dira zazpigarren urtea izan dela. Hau dira, bueno, irudi batzuk, ba, ikus dezazuen, hor gurasoak eta aurrak elkartzen dira, eta bueno, izaten da nahiko jendetsua. Hor xake, ba, zentro desberdinetako aurrak, tailerrak, jolasak, eta bueno, azken festa dantza egiten duguna beti. Esan behar dugu, motz geratzen zaigula, egun hau, goizeko pos, iru zpalago ordu hartzen ditu, eta begiraleak etortzen dira laguntzera, bolondrez, eta horren truke, ba, guk bazkaria prestatzen diegu, eta gero festa luzatzen da, ba, ordu txikiak. bueno, batzuk. bueno.
eskaintza pixka bat ikuste zazuen, ze eskaintza mota egiten dugun, zentro desberdinetan, eta horrela zailkatuta ditugu, ba, musika eta dantzak batetik, artea eta sorkuntza, horrek ez du esan nahi musika artea zenik, baina bueno, horrela zailkatzen dituguk, eta kirol eskaintza bestetik. Adibidez, ikusiko duzue padel, ba, hau da, pixka bat ere gure zeinua. Norbaitek esaten dugu, hau egingo zenukete, eta gu beti baietz esaten dugu. Gero, ba, gorriak ikusten ditugu, begiraleak aurkitzeko, baina printzipioz baietz. Eta gero, horretaz gain, ba, baliabide digitalak, eta hizkuntza ekintzak. Hauek adostuta beti zentroarekin, ba, hori, bertako orientatzaileekin, eta normalan izaten dira, ba, hizkuntzarekin zailtasunak dituzten aurrei zuzendutako ekintzak. Hitz eta pitz, edo solas jolas aereduko aurretzat. Hauek dira ordu kopuruak, astean ematen ditugunak zentro desberdinetan. Ikusiko duzue marrarik luzeenak edo ordurik gehienak pilatzen direla zentro handietan, baino baita ere jardunaldi zatitua duten zentroetan. Astean 300 bat ordu, ikasturtean 6.420 ordu egiten ditugu. Eta hau da aurko purua zentroz zentro, berriro ere errepikatzen dira, ba, zentrorik handienetan, baino baita ere jardunaldi zatitua duten zentroetan. Guretzako, bueno, gogoeta bat beharrezkoa da, joera gero eta handiagoa delako jardunaldi jarraia hautatzekoa, baina horrek ba, badu eragina eskolaz kanpokoetan eta badu eragina euskarazko aisialdian. Guztira 3.188 aur. Gehienak izaten dira Iruña eta Iruña herrian, baina bueno, Nafarroko populazioa ere horrela banatzen da, pertsona gehienak bizi gara Iruña eta Iruña herrian. Horretaz gain egiten ditugu jolas orduetan jolas gidatuak, jolasen dinamizazioa, eta hemen ikusten duzue, Sakanan, Uarten, Zizurren, Basaburuan, 1215 aurre inguru ibiltzen da jolas orduetan gurekin. Berriro ere datuak. Begiralen formazioa. Hemen aipatu behar dut Dorleta eta Aintzan, bazuek aurkeztu zuen gida Euskara Bideak bere bertsioa egin zuela Nafarroko datuekin eta guri egokitu zitzaigula ba, formazio hori ematea eta bueno, zorionak hori oso baliabide ona da eta bueno, horrela sailkatu ditugu ere, baina denetatik egiten dugu. Gehien bat, ekintza burutzeko baliabideak ematen dizkiegu, asko eta asko berriak dira eta ez dute baliabiderik, orduan guretzako importantea da, pos, haiek izatea ekintzen beraien formazioa. Hor zinema eta yoga ikasten ari dira, gero beraiek zinema eta yoga begirale izan alizateko. Euskararen erabilera sustatzeko teknikak eta baliabideak, Euskara maila eta Euskara maila hobetzearen. Agu badugu arazo bat, ezakit beste herrialdetan gertatzen den, baino D eredutik torritako begirale askok, pues, badute hobetzeko tartea Euskara mailarekin. Eta, odo badugu. Eta orduan saiatzen gara, ba hori, alik eta hobekien aritu daitezen, ba, eskaintza hori ere ematen. Laguntza, bueno, jasotzen dugun laguntza EBT-rekin, izugarrizko bueno, laguntza eta karpena egiten digute urtero, eta etortzen dira gure begiralea formatzera, eta AEK-rekin ere badugu alako lan hitzarmentxoa, ba hori, laguntzen digutelako Euskara freskatzen ikastaroa deitzen dugun horrekin. Hemen arrate betekoa gure begiraleak motibatzen. Eskolaz kanpoko begirale berrientzat ere formazio berezia badaukagu.
Eta gero, bueno, egonaldietarako propio beste formazio bat prestatzen dugu edo, bueno, formazio saio desberdina prestatzen ditugu. Eta horretaz gain, materiala ere sortzen saiatzen gara, ba, programazioak izan ditzaten, eta, bueno, ahalik eta gutxien improvisatu dezaten. Guztira, bos, 30 formazio ekintza, egin ditugu 2022an, eta 380 parte hartzaile urte honetan. Egonaldia, bueno, ludotekak egiten ditugu Nafarroko herri desberdinetan, antolatzen ditugu, eta horretaz gain, hemen atzo, ez dakit norekin komentatzen genuen, kanpaldi ireki eta itxiak esaten da guk hiri tailerrak, Iruña eta Iruñerrian egiten ditugunak. Herri tailerrak, Nafarroko gainontzeko herrietan egiten ditugunak. Eta gero, udalekuak edo kanpaldiak, pues, kanpoan egiten ditugunak. Normalean Zuatzako Irlan, Hondarribin eta Orion. Eta Zarautzen ere bai. Badakizuen Naparrok, badugula hondartzarako joera. Ba, guztira 2000 aurri biltzen da. Zenbat dara mazu hor? Bale. bueno, jarrituko dutola. Sozializazioari dagokionez, pues antolatzen ditugu, kalean gurasoekin batera festak eta gero gurasoekin ere egiten ditugu ikastaroak, jolastuko gara, guraso eta aurrak elkarrekin, jostailu erakusketa ere egiten dugu, karrikara, kalean jolasteko saioak, parkean euskaraz, guraso eta aurrekin ere bai, eta sormen tailerrak. Guztira, pues beste 4.330 aur. Eta ja, bukatzeko, bueno, pandemiaren ondorioz, guk kasi-kasi txiringitoa izteko zorian egon ginen, eta betek, non dago Iñaki, ez dakit non dagoen, mila esker, ze, bueno, beraiek ari ziren, orduan, Iruñan mintzaon programa egiten, sortu zitzaigun aukera, Nafarro osoan aritzeko, eta Iñaki berehala esan zigun dindaiak egin dezala Nafarroan, eta eskuzabalki programazio guztia gure eskutan utzizun, eta bueno, mila esker, salbatu gintuzun. Bueno, berak eta noski Euskarabidearekin lortutako hitzarmena. Zer da Euskal Eskilika? Nafarroako herri eta auzo ezberdinetako euskaldunak batzen dituen bideodeia. Lehen hezkuntzako 3. mailatik 6. mailara eskaintzen da doainik. Begiraleak aurrak euskaraz ditzaten jarduera dibertigarriak proposatuko ditu. 40 minutuko 8 saio euskaraz ongi pasatzeko. Anima zaitez! Euskaraz kilikan, joan zen urtean, ia 589 aur bili zen gurekin. Pasako dut azkar, bueno, guztira, nora joan nahi dugu hainbeste daturekin? Bueno, pues guztira, ia 12.000 aurrekin edo 12.000 eta gazteekin aritu gara joan zen urtean. Pues honek esan nahi du guretzako, Sirimiri horretan, ekintzatxo horietan, saiatu gara behintzat lotzen, gozamena eta euskara, eta, bueno, pues guretzako horrek badu bere garrantzia. Hemen ikusiko duzue, ze joera dugun Naparrok gure, mapan gu kokatzeko. Zuk ere jarri dut. Eta ja bukatzeko, hasierako asmoa gure ustez, ia 20 urte hauetan errotu da.
arrakastarako gakoak guretzako, alde batetik talde lana, talde handi bat gara eta bueno, denok dugu hor hitza eta gainera sormen handiko taldea denez, pues aurrera egiten dugu beldurri gabe. Bestetik elkarlana, guk ulertzen dugu elkarlana behar beharrezkoa dugula. Aipatu dugu EBT, aipatu dugu AEK, aipatuko genituzke euskara, Nafarroko euskara teknikariak, guraso elkarteak, elkar esate baterako, bueno, elkarlana denon artean eta denok norabide berean, hori da guretzako gakoa. Saretu eta denak elkarrekin norabide berean aritzea. Gero ere gure egokitzeko almena, padel eskatzen digute, padela eskaintzen dugu, hori edo zein gauza egiteko prest. Baina batez ere, gogoko tokian aldaparik ez, guk egiten duguna maite dugu, gustora egiten dugu, eta hori da, bueno, hemen lehen aipatu da nik uste, hori, gozatzen dugula egiten dugunarekin. Eta, pues, hori da guztia. Iesker. Ester Lakasta, eskerra unitz zuri, ekarpen guztiengatik. Eta, bueno, guain arte egin dugun bezala, galdera edo komentarioen txanda da, nahi duzenok altxatu eskua, hurbilduko dizugu mikrofonoa, Esterri galdera, hausnarketa, edo zer komentatu eta konpartitu alizateko. Zuena da, hitza.